Zaino azkau, dana, baianek izpegi. Egunon. Egunon, Ongitorri. Horrezkira, lasai. Aixo, esan digute minutu bat. Jo, bai horrin dutak. Eso hay que hacer, segundo. Vale, es que... Felix, Iker, herri agintari eta ordezkari goiekiren arduradun guztioi eta gainontzeko jaun andreok, egunon, aldun nagusiak esan du, berak goierritarra izanik goieki ondo ezagutzen duela. Zaila izango zaizue sinestea, baina nik ere goieki 25 urteetan ere ondo ezagutzen dudala uste dut, izan ere besteak beste, hemen diren bai Nazio eta baita Patxi ere, aspalditik ezagutzen ditudalako, duela 30 urte baino gehiagotik ezagutzen ditudalako, bai herri minaz, industria eta garapenaz, baita hezkuntzaz, eta Juan Manuelera, bere ez dakit gogoratuko duen, baina duela 30 urte baino gehiagotik elkar ezagutzen dugu, orduan ere gure gogo eta partekatuak egin genituelako gazteriaz eta garapenaz ere, Juan Manuel. Beraz, goieki, geroxeago sortu egin zelarik, 30 urte baino beranduago, 25 urtegarren urte hurrena betetzen delarik, uste dut ezagutzen dudala eta beti erreferente bat izan delako, baita niretzat ere garapenez hitz egiterakoan. Goieki auzolanean oinarritutako proiektu bat izan da hasieratik, 1993an Goierriko ekimena sortu egin zen, udalen 18 udal, ez da txantxetako kontua, 18 udal elkartuta, erakundeen, enpresen eta sindikatuen eta eskualdeko eragileen partaidetzaz. Denek helburu berarekin, Goierriren garapen soziala eta ekonomikoa bultzatzea bideoan ikusi egin dugun bezala. Estrategia ere berarekin, 4 arlo hauei buruzkoa, industria, turismoa, ekintzailetasuna eta arlo soziala eta ingurumena. Mundu mailan bakarra den aliantza industriala sortu zenuten 2017 urtean, duela 2 urte eskaz. Turismoan eta turismo arloko sektore horretan ere aitzindari izan zarete eta duela 3 urte Goierri Europako destino turistiko jasangarria izendatu zuten. Ekintzailetasunaren arloan egiten duzuen lana nabarmendu egin nahi dut. Enpresak sortzeko ematen duzuen laguntzea eta laguntza hori alegia. Horixe da hain zuzen ere Goierriko kultura, ekintzailetzaren kultura eta etorkizuneko proiektu berriak abian jartzeko grina. Hortaz, esker ona helarazi nahi dizuet zuen ereduagatik, eredu hori gertutasunean eta lankidetzan oinarritzen baita. Goieki es un proyecto de auzolana desde su inicio, un objetivo compartido en pos de un bien común, contribuir al desarrollo social y económico de Goierri. Una estrategia también compartida en 4 áreas: industria, turismo, emprendimiento y área social y medioambiental. Los resultados en desarrollo humano y en crecimiento sostenible son evidentes. Destaco la labor en emprendimiento, en el apoyo a la creación de empresas. Habéis atendido a más de 1.500 personas, habéis elaborado más de 400 planes de viabilidad y habéis contribuido a la creación de 350 empresas. Esta es la cultura de Goierri, la cultura del emprendimiento y la puesta en marcha de nuevos proyectos de futuro. Mi mensaje es de agradecimiento por vuestro modelo, compartir una visión de futuro, trabajar juntos y contribuir a la transformación de toda la comarca.
Goyeki ha aplicado el modelo de desarrollo humano sostenible y este es un modelo para Euskadi. Proiektu honen 25. urtemuga elkarrekin ospatzea erabaki duzue, aurrera pausu bat emanda gainera. Etorkizunari begiratzea eta gure erronkei erantzunez, New Business Factorytik. Laborategi eta lantegi berrietatik, balio erantzia daukaten enpresa berrietatik, azken finean, hazteko eta kalitatezko enplegua sortzeko aukera berriez ari gara. New Business Factory egitasmoak duen helburuaz ari gara, Goierri eskualdean balio erantzi altua duten ekimen berriak bultzatu eta ondorioz lanpostu kualifikatuak sortzea. Dinamizazioak eta bultzada ekonomiko eta sozialak ez dute etenik. Goiekik giza garapen iraunkorraren eredua aplikatu du, eta eredu horrek Euskadi osorako balio du. Gakoa da elkarrekin lan egitea eta eskualdea eraldatzen laguntzea. Maite duzuena jartzen du hemen goiburuak leloa, Goierri. Eta utzi dazue gaurkotasunera etorria ere gaurko gertakari bat, azpimarratzea. Auzolana, bien común. Hoy el Senado español, hoy, esta mañana, a propuesta del Partido Popular, ha aprobado hoy una moción por la que insta al Gobierno español a no ceder más competencias a Euskadi. Esto es lo que ha aprobado hoy, esta mañana, el Senado a propuesta del Partido Popular. Este desatino supera todos los límites. Una Cámara Legislativa instando al incumplimiento del Estatuto de Autonomía. Una Cámara Legislativa instando al incumplimiento de la ley. Una Cámara Legislativa instando al incumplimiento de la Constitución. Como lehendakari he de reflexionar sobre ello, pero pido a las instituciones y a la sociedad vasca que sea consciente del valor de nuestro autogobierno singular y reconocido y la aportación al bien común de lo que ha sido el desarrollo del autogobierno, también para la convivencia entre las vascas y los vascos. Egin maite duzuna, egin Goierri, ekin eta egin elkarlanean, egin dezagun elkarlanean, ekin eta egin diezaiogun elkarrekin, Euskadi besteekiko begirune osoz, baina gure arteko begirunez eta maitasunez eraikitzen. Eskerrik asko.